Alergologiako kontsultara mota askotako pazienteak etortzen dira alde batetik adin guztietako pazienteak, bai ume txikiak eta bai agure, amona, aitonak ere ikusten ditugu. Hori alde batetik. Beste alde batetik ikusten ditugu pazienteak sudur, begi eta biriketako arazoa dituztenak, azaleko arazoa dituztenak ere ikusten ditugu. Baita ere, eta hau nik uste ez ezaguna dela, ikusten ditugu paziente asko, gaixo asko uzten dutenak alergikoak direnak, bai elikagai bati edo bai medikamentu bati, eta azkenean aztertu ondoren argi daukagu eta demostratu dezakegu inolako alergirik ez daukatela, eta horrek oso ondorio onak ditu bere bizitza kalitatean, zein normalean saihesten dituzten elikagaiak edo medikamentuak har ditzakete. Ez da benetako proba bat, baina nik esango nuke egiten dugun proba importanteena dela pazientearekin hitz egitea. Hau da, historia kliniko on bat hartzea. Pazientearekin hitz egin, jakin zer gertatzen zaion, non gertatzen zaion, noiz gertatzen zaion, nola erantzuten duen tratamenduari, eta horrek izugarrizko pista asko ematen dizkigu jakiteko zer eduki dezakeen paziente horrek. Gero hori jakinda eta pazientea esploratu ondoren, egin ditzakegu azaleko proba tipikoak, askotan tanak ikusi ditugunak, baita ere egiten ditugu batzutan erikagai batzuk edo medikamentu batzuk ahoz ematen ditugu ikusteko pazientearen erantzuna, baita ere egiten ditugu frogak ikusteko birikak nola dauden, adibidez espirometria eta horrelako probak egiten ditugu. Desberdintasuna alergia eta intolerantzian artean ikusteet adibide batekin ulertu dezakegula. Adibidez esnearekin. Esneak bi arazo sort ditzake. Alde batetik, pazientea egiten bada, eta ez da esnearen arazoa da, pazientearen gaixoarena. Pazienteak sortzen badu erantzun immunologiko bat, antikuerpoak, antigorputzak, esnearen proteina konkretu batzi, edo batzuei, horrek esan nahi du paziente hori alergikoa dela esneari, eta beraz esne hartzen duenean edukiko ditu arazoak. Arazoak normalean azalean, arnasteko edo shock anafilaktiko bat ere eduki dezake. Eta hori izango litzateke alergia. Alergia izan daiteke grabea. Eta aldiz, badaude beste gaixo batzuek ezin dutenak ondo liseria aparatuan esnearen azukre bat laktosa izena duena digeritu. Hori dela medio, esnea hartzen badu laktosa daukana, edukiko dute, tripa puztu, edo gasak edukiko dituzte, edo diarrea, edo tripako mina, horrelako sintomak. Baina ez daka horrelako bizitzarekiko arriskurik kuadroa. Eta, importantea da, desberdintzea paziente alergikoa, grabea izan daitekena, intolerantea, normalean grabetaderik ez daukanak. Gurasoetatik umeetara pasatzen dena da gaixotasun alergikoak edukitzeko joera. Gero gaixotasun alergiko konkretua edukitzea edo ez edukitzea, badaude hor faktore asko hor jokatzen dutenak bere papera. Orduan, batzutan guraso bat edo biak gaixotasun alergikoak baldin badituzte, umeak seguruen edukiko du gaixotasun alergikoren bat, baino nahita nahi ez da izan behar gurasoena. Izan daiteke beste edozer gauza bat edo ezerrez baita ere. Beste edozer gauza bat, segun zerrekin edukitzen duen kontaktua bere bizitzan ume horrek, gaixotasun alergiko bat, beste bat edo ezerrez edukiko du. Bai, egia da arrazoia duzu. Paziente asko bai helduak eta bai umeak ikusten ditugu, etortzen diana konsultara penizinaren deribatu bati alergia daukatenaren ustean. Eta egia da askotan etiketa hori gezurra dela eta ez daukatela inolako alergirik. Gutxi gora bera pentsatzen da 180%, hau da, etortzen dian paziente guztietatik susmo horrekin 180% ez daukala inolako alergirik. Horrek badauka bere garrantzia. Normalean paziente hauek erabiltzen dituzten antibiotikoak dira antibiotiko garestiagoak, efektu sekundario gehiagorekin, eta
deskartatzen dugunean penizilanen alergia hau gaixo hauek erabili ditzateke inolako arazorik gabe antibiotiko seguruagoak, merkeagoak eta efektu sekundario gutxiagoekin, hau da penizilanen derivatuak. Edozeinek eman dezake alergia edo eman baino gehiago nik esango nuke erabiliko nuke beste era bat hau espresatzeko eta esango nuke pazienteek, gaixoek egin daitezkela, bihurtu daitezkela alergikoak edozein elikagaiei. Hau esan da, adin bakoitzak bere alergiak ditu, adibidez umeetan arraultza eta esnea izan daitezke, pixka bat gorak egiten dutenean adinak agertzen dira arraiari, mariskoari, lekei adibidez, frutei eta gero adibidez pertsona 40-50 urte dauzkatenek ez da arraroa anisakisari alergikoa bihurtzea. Ez dakit anisakisa elikagaia deitu dezakegun, baina bueno. Bai, badauzkagu tratamendu berezia gaixotasun alergikoak tratatzeko. Seguruena garrantzitsuena izango da gaixoari ondo esplikatzea eta ondo jakin behar du zerri dion alergia eta batzutan horrekin bakarrik arazoa bukatu egiten da. Adibidez, balin badaukagu gaixo bat rinitis eta asma daukana eta demostratzen badugu rinitis eta asma hori izan daitekeela etxean hamster bat daukalako, hamstera etxetik baztertu eta kito, bukatu zaigu arazoa. Hori lehendabiziko gauza izango litzateke, bigarrengo pausoa izaten da tratamenduetan, gaixotasun alergikoaren tratamenduetan, tratamendu farmakologikoak, hau da, medikamentuak erabiltzea, eta hirugarren maila batean tratamendu espezifikoa, tratamendu berezia, gaixoek txertoak deitzen duten tratamenduak, guk ez dugu horrela deitzen dugu immunoterapia. Tratamendu horrekin lortu nahi duguna da gaixoaren erantzun desegokia alergeno batengan aldatzea eta alergeno horrekin kontaktua daukanean sintomik ez edukitzea edo sintoma askoz gutxiago edukitzea.